Politika alorrean izan ere EH Bilduk bere lehen konferentzia munizipalista egingo duelako asteburu honetan maiatzaren 27an eta 28an Iruñean. Nazioarteko ordezkariekin egingo dute konferentzia hori. Bat egingo dugu Onintze Oleagarekin, udal politiken arduraduna da beraz, eta zun gehiago emango dizkigulako. Eguerdion? Eguerdion bai. Ekonomiaren errepaso bat egin dugu albistegiaren lehen zati honetan eta ikusi dugu, ez, euskal gizarteak aurretik dituen erronkak askotarikoak direla ekonomia alorrean, baita ere jasangarritasunarekin lotuta, energiarekin lotuta, datozen aldaketa horiek, munizipalismoak zer eman diezaiek horrelako erronkei? Bai, momentu honetan, bizi dugu, inoiz bizi edo ezagutu ez dugun eraldaketen garai historiko bat, ez? Badaude hainbat krisi konfluentzia momentu honetan, krisi ekologikoa dela, krisi ekonomikoa, demografikoa, hainbat eta hainbat dira bizi ditugun krisiak aldi berean eta are gehiago baita ere, globalizazioaren ondorioz, askartze prozesu bat edo bizi dugu momentu batetik bestera gauzak aldatzen direla. Uste dugu guzti honei aurre egiteko ezin zaiela errez eta sarrekin aurre egin, ezin dela betiko moduan aurre egin, baizik eta erronka guzti hauei, konfluentzian doden erronka guzti hauei aurre egiteko bide berriak eta modu berriak bilatu behar direla. Eta horietariko bat da, nola egiten diogun aurre, ez? Uste dugu tokian toki egin dezakegun ekarpena, tokian toki etorkizuna eraikitzen hastea hori dela egin diezaiokegun ekarpen eta baliatu dezakegun tresnarik garrantzitsuena. Adibidez, energia trantzizioa ezinbestekoa da, energia beste modu batera kudeatu behar da, energia beste modu batera produzitu behar da eta energia beste modu batera kontsumitu ere egin behar da. Horretarako ezinbestekoa da, energiaren lehenengo eta behin ekoizpena desentralizatzea, nola egingo dugu hori, hori ezin da errez eta handiekin egin, baizik eta tokian toki adostasunak bilatuz, tokian toki proiektuak egokituz eta tokian toki herritarrekin batera lan eginez egin behar da. Eta horretarako zer hobe udalak baino, udalgintza baino, udalak dira pertsonen gandik gertuen dauden instituzioak, eta hori ez da alferrik esaten, horrela da, edo nork arazoa daukanean lehen bizi bere udaletxeko atea jotzen du, hori ondoa zite gure alkat eta zinegotziek, eta uste dugu guzti hori baliatu egin behar dela, konfiantza guzti hori eraiki, konfiantza guzti hori erabili, komunitateak beraiek jarri etorkizuna eraikitzera, eta horretarako indarra jarri behar dela munizipalismoan bertan. Eta adibideak hainbat dira, ez da dagoeneko hainbat udaletan adibidez etorriko den elikadura krisiaren aurrean elikadura buru jabetzaren aldeko proposamenak abiatu dituzte eta esaten zenuenaren arira, ez tokian toki udaletatik hasten dela politika hori. Asteburuan ospatuko duzuen lehen udal konferentzia horretara begira, gobernatzeko modu berriak behar direla nabarmendu duzue. Nolakoak izan beharko lirateke lidergo berri horiek? Bai, nena aipatu duan moduan, ez? Gaude orain artean ezagutu ez dugun aro baten aurrean, eta aro horri erantzuteko modua ere berria izan behar da, ez dute errez eta sarrez balio, ez dute balio goitik berako errezetek baizik eta guk beti aldarrikatu izan dugun betik gorako eraikuntza izan behar da. Eta beti gorako eraikuntza ez du esan nahi herrietatik, herrietako instituzioetatik gora eraiki behar dela baizik, eta herrietan, auzoetan bertan, komunitateek egin behar dutela etorkizunaren eraikuntza hori. Erronka kolosal hauen aurrean adostasunak bilatu behar ditugu, eta ez adostasunak soilik, konfiantzak eraiki behar ditugu, nola egingo du diogun aurre, aurrean ditugun erronka guzti hauei, herritarrekin batetik ezagutzen du mundu guztia, rekonozitzen du, ez soilik ez daukagulako korrupziorik, ez soilik partaidetza nizkiogulako, baita ere herritarrekin eta herritarrentzat egiten dugulako lan, eta hori da garrantzitsua. Nola eraikitzen ditugu lidergo berri hauek? Lidergo berri hauek komunitatearen baitan eman behar dira, lidergo berri hauek ez dute esan nahi lidergo politiko bat kendu beste bat jartzeko baizik eta lidergotza mota berriak behar dituela herri honek.
Eta lidergotza mota berri horietan guk ja da esperientzia andana daukagu, gure alkateek eta gure oposizioko buruek ere erakutsi izan dutelako nola egiten dugun lan, eta hori da garrantzitsua, jendearekin eta jendearentzat lan egiten jakitea. Guk ja da badakiguna eta praktikan erakutsi izan duguna aspaldi ondo eta oso eman korre egiten dugula lan. Eta bihar eta etzi Iruñean ospatuko duzuen konferentzia munizipalista horretan gainera nazioarteko ordezkariak ere egongo dira bertan. Ez dakite zein adibide edo zein bai zein erreferente izango duzuen nazioartean munizipalismoari heltzeko. Bai. Sei panel antolatu ditugu goizean, gero arratsaldean ekimen politikoa ere izango dugu eta bertan ere ba, bueno, beste partaide batzuk izango ditugu, sei panel hoietan landuko ditugu gai desberdinak, bai gobernantza eredua, den aipatu duan moduan, gobernantza feminista bera ere, energiaren gaia, etxe bizitzarena, hezkuntzarena eta baita ere tokiko garapenarena. Panel guztietan nazioarteko ordezkariek ere parte hartuko dute eta EH Bilduko gobernuak ere parte hartuko dute. Uste dugulako oso garrantzitsua dela, bai, gure esperientziak ezagutara ematea, horrek ekarpen izugarria egin diezaiokelako ez soilik Euskal Herriari, baita ere nazioarteari ere, guk egiten ditugun esperientziak berritzaileak eta aurrerakoiak direlako, baina baita ere, beraiek nazioartetik egin diezaguketen ekarpena oso garrantzitsua izango delako. Hau da, ezkerreko indarrok batu egin behar garelako eraldaketa aro honi aurre egiteko. Eta hori izango ditugu, ba, besteak beste, energiaren alorrean, energia trantsizioan edo klima aldaketaren alorrean oso oso esanguratsua den Danimarkako aliantza gorri berdeko ordezkaria baita ere izango dugu gobernantza feministan, bueno, oso ezaguna da Txile, gainera pasaden astean albisteak izan genituen ere, ba, badagoela prozesu konstituziogile batean, eta prozesu konstituziogile horretan parte hartzen duen feminismoko kide bat ere izango dugu gure artean. Izango ditugu etxe bizitzaren alorrean nola ez zinfeineko ordezkariak, jakutsi dutelako nolako indarra dute beraien proposamen sozialekin, eta baita ere izango ditugu Glasgoweko ordezkariak tokiko garapenean, Puliako gazteekiko tokiko garapeneko esperientzia ere ekarriko digute, hezkuntzaren alorra nola ez gurekin gure aliatuak diren RFko katalanak ere izango ditugu, baita ere hezkuntza alorrean oso oso esanguratsua eta esatetsua den Finlandiako bueno, beraien ezagutza ekarriko digute, eta beste hainbat eta hainbat ordezkari ere izango ditugu, helburu horrekin bai esperientzia partekatzea eta elkarrengandik ikasi, adostu eta bueno, ba, Europan ere badugulako ezkerreko indarrok batu beharra aldaketa aro honi aurre egiteko. Ba, mezu horri helduta eskerrik asko, nintze Oleaga gaurkoan gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuen.